a new day. Breeze drifting on by, you know how I feel. Berez, hasi nintzen panderoarekin, tekidilari bezala. Ez gogoratzen oso ondo, hasi nintzen, baina nik uste, eta amairu, amabi, gortan, hasi ginean, da gitarrakin ba, bi urte edo, panderoekin hasi nintzenetik, bi urtea. Orduan hasi ginean, Xabi Solano eta biak, txapelketak eta gaztetako txapelketak eta egiten, eta baita romeritan, romeriak, bodak, bueno, BBCs, bodas, bautizos, y komuniones, guztiak egiten gintun. Orduan, bai behartzez gerula, ikuste genuen, ba, gitarraren beharra. Eta hortzatik hasi gintzen gitarra ikasten. Hasi nintzen, Martin Musika Eskolan, Josi, Zumarrako blusero bat. Hortik han bizkat heldu dira blusaren nire bizka bat gustu izatea bi. Eta hortatik aurrea, ba, bai etzakitakin gero, erromeri guzti, magina de erromeri eginda gero, ba, eta, bueno, orain arte, pasetu gauzak ere bai, ba, maldeo joan ere jo izan dut, eta orain ez nebeltzan, eta patxuko nahi zain egin bai. Eta horrela pixka bat, nire gitarraren. Zaten, gitarra horreneko hola 07, naukan Martin Musika Eskolan, ba, trikitisa erakusten zen, eta trikitilarien trikitisak saltzen zituen ere bai, eta nik juten nintzen, dekusten honen gitarra bat zegoela 07. 07 da berez, trikitisak eta egiten dira marka bat. Eta gitarra bat izena zuen 07 bat. Eta gara, aurreneko aldizen ere aurreneko elektriko ikusten nuena, ez? Eta zan bizka bat semi-kuerpokoa, oza, eta hartu nuen, eta, bueno, kiston ikusten gustatzen zera epila bat, hartu nuen, eta, bueno, hasi nintzen horrekin. Baina gertatzen zen oso ja zero azala eta gune genuen abiska bat geritzatzen motxela, goa, agian. Eta hortikan gero ja hartu nahi aurreneko gitarra elektrikoa artesana bat izan zen, nire irakaslea Josiren lagun baten, lutier baten gitarra bat hartu nuen, eta horrekin egin haitu nintzen ez ditzen bat urtetan. Gero erabili nuen azan, Stratocaster bat, bueno, pues Eric Claptonen inguruko, bueno, oso jarraitzaileen izan, eta New Yorketik ekarri nuen, pues Stratocaster bat Amerikarra, eta bueno, horrekin hasi nintzen. Baina horrekin ere sonido pixkat garbia zala, eta bueno, beste paso bat egin nuen, Gibson Les Paul bat osi nuen, beltz bat, Kiston pisuarekin, eta horre hitz eginean hiru ordutan pues, erromeriak egiten, ez? Eta bai, orain, gaur, pues, hemen aritu nahi zen gitarra da LG bat, da Fenderrek bere presa utzi zuenean eta berak gitarra batzuk egin zituen. Eta inguruko talde bat itzotz zanat, berrena talde bat eta aran gitarristak ba no, utzi bertzuela hasta que eta nik hartu nuen gitarra hori. Eta ditzen dio gitarra hori el patito feo. Ze txusia da, o jendea izate asko gustatzen, baina nik, ba, ez dakit, ez? Ba, portu nituen estratoa, Gibsonak, artesana, ez? Eta hau hartu nuen, eta segituen, ba, ez dakit, eskua egin zian, ez dakit, oso komodo, oso ni atetzen naiz horre bai, oso berezia da, eta soinua, eta, bueno, pixkat hori ez, grano hori, eta zikin brillo deitzen dio neguruari dekaten soinua, zikin brillo, ez sekula garbi-garbia, beti zikina, eta hortikan, eta gero, bueno, balde jokin hasi nintzen, balde jokin mixka bat, zaitu nintzen espainolarekin aldan bezala rumba egiten, eta, bueno, zehose ikasi genuen. Eta gero hortikan, ba, pasori, gitarra bila, maso, bueno, gau beste bat, Gibson bat, gorputz erdikoa, bai, ez nahi beltzak ikortzen detena, eta, bueno, akustika hueo zidet, bat honru xau, kapritxo bat bezala, eta... Ba, egia esan Solanok ezekin nondik aterazuna bestiaren idea hori, baina bai, bueno, nik maldejo nibilita nintzen ez, da, bueno, barzaren ala idea bat, rumba jotzeko aukera, ba, aukala, o bagenuela, eta uste tortikan juntzala. Baina, bueno, nire rumba jotzea da, nire kasi-kasitako modua edo, ez? Ez dakit, autodieta bezala. Poder te manda.
oso ona izan dut, ez dakit nik batez ere Katalunia aldea jungea, hasiera batean, eta ez, harrera ona. Madrilen izan ditugu, eta Madrilen ere bertako euskaldun jendea asko, pues, aportatzen zuen almaz, ez du ematen, baina jende asko bizita kanpoan ere euskaldunak, ba, Madrilen, o Bartzelunan, ez, eta Madrilen adibidez, pues, ere aukera zuten kontzertu ikusteko, ez, eta bere jentzako, ba, harrera ona iten ziguten horregatik, bere jentzako, ez, herri mina, igual, edo, horretak izitzen, ba. Eta gero adibidez, ba, Japonen izan dugea, Japonekoa beste unibersoa da. Eta, bueno, bai, beste zigute ulertuko ustez. Baina, bueno, ezak egin flipatzen duen, aurrean ikusten ditugun, eta Japonezako arremate zuen abesten zaudela gure abestiak, baina ustez ez dutela ezer esaten. Ite zuten nola mueka bezala imitatzen. Baina, bando, bueno, bere jarrera, zer dizu beste... Eta bai, bando gira adibidez, Alemanian batez ere, eta Londresen ere. Eta gustora, ez dakik gure, aparte ba, behatzi gira esne beltzan, gehi teknikaria ez dakiz, ez genia familia hundi bat, eta disfrutatzen, ez? Ez genian lana beharrean, bas, ba, jolaztea, ez? Bueno, ni hasi nintzenean, hasieran, bueno, ez dakit, kasikotea xamarra naiz, igual, o... Zaretu nintzen beti, esaten nuen zen, bi sonido erabiltzen ditula. Zaretzen nintzen gitarra elektrikoa eta ampliarekin jolasten altzan sonido gehienak. Orduan erabiltzen ditula, bueno, saturazio bat erabiltzen, overdrive bat, tube screamerra, hori netzako hori pedal fijoa da, eta erabiltzen nuen zen, zikina esaten nuena, eta pixka, zikina gehiago zen, bi sonido. Eta gehien bat hori biltzen nuen, hori, eta delay bian bat, edo bloko zea, baina gehien bat hori. Rata ere bai, distorsio gozoagoa, eta hori. Baina batez ere nire helburua izaten zen, hori, amplia eta gitarraren arteko, eta nik jotzeko modu hori, ez? Erabiltzen nuen amplia zen, Marshall bat, Marshall 800 bat, vintage total, barrikadak edo bere garaian, backlineetan ere biltzen zutena, larogegarren amarkadakoa, ez? Eta hori, ba, bastek nola esan, ez ACDC-ko hori, ez? Gibson bat jartzen diozu eta, energia matatzen du. Eta, azte gizatzen egin, Ez, pedalak. Pues, bora bain, egia esan, erabiltzen ditut hori, bizkatu berrai tube screamera, rata distorsio horako, txoruz bat, delai, iru delai bezala, eta azki, gero, face bat horaka, bizkatere, eta hori, horrekin ditzen.